Jamuntxo, una zure puntuak. Osasungarria da irri egitea. Nik beti zabaltzen dut irriari atea. Goizetik arratsera hori dut maitea. Aski duzu etxera ikustea jitea. Nigar egiten ere ikasi behar da. Etxean nigar frango izan dira barda. Hoi da azken urtetan daramagun karga. Lasai ikasteko dut ukana parada. Jamuntxo, hau duzu gehienez 5 puntuko bertsua kantatzeko hitza. Karrika. Karrika. Izan daiteke hotza, ta izan epela. Norberak bizitzen du, karrika horrela. Toki goxoa edo, toki hain krudela. Batzuentzat bide da, bestentzat hotela.